Maitasuna bat idera emateko presma zaude? Ordaietan ez erreskatu gabe? Maitasuna lortzeko zure izaera aldatzeko presma zaude? Ezin baduzu pertsona hori burutik kendu, ez da segundo batean ere. Beti bere ondoan egoteko premia baduzu. Munduko pertsonarik perfektuena dela uste baduzu? Zure bikotekidea erakartzearen sakrifikatua eta ona, ulerkorra eta maitekorra, seduktorea eta lehuragarria bazara. Uste baduzu zure bikotekidea jeloskorri izatearen arrazoia. Zu asko maitatzea eta zuaren oso garrantzitsua izatea dela. Mutilagunak estetiko baimena eman behar badizu. Utzi! Utzi. Zer jantzia gintzen badizu? Utzi. Zer lagunik irteko zaren arkera bakitzen badu? Utzi. Mutilagunak zure SMS eta maia kontrolatzen baditu? Utzi. Obeditzen ez banazu, lagatu zaitut esaten badizu? Utzi. Pikutara bidari! El silencio es la herramienta de los opresores. Habla. ¿Quién va a decir la verdad si no lo hacemos tú y yo? Habla. Si nadie oye nuestras palabras, ¿quién aprenderá nuestra lengua? Habla. Si nadie aprende nuestra lengua, ¿quién nos entenderá? Habla. Si no nos entienden, seremos mal interpretadas. Habla.